Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera, egun on eta ondoloin. Badakit ez dela ohera joateko ordu aproposena, baina gaur martxoak 13 ditu eta loaren mundu eguna da. Martxoko ekinozioaren aurreko ostiralean ospatzen da beti. Herritarrak ondo lo egitearen garrantziaz sentsibilizatzeko helburuarekin. Gainera, lo faltaren kausak eta sintometaz hitz egiteko aukera bat da. Garaiz tratatu ezean, osasun arazo larriak eragin baititzake. Ezin badugu kalitatezko lo batez gozatu, litekeena da gure gorputza zenbait aldaketa eta alterazio izaten hastea. Hala nola nerbio sistemako nahasmenduak, endokrinoak eta immunologikoak, beste komplikazio larriago batzuk ekarriko dituztenak. Ba hori, ondo loin. Itsasoaren beste aldean eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala bazter ezkutu batean. Baina ez zaitez lokartu, Goiuri esnatu, eh? Martxoaren 13a da eta historikoki gertakari ilunak baino ez dira gertatzen gaurko egunez, eh? Eta dena duela mende batzuk hasi zen. Zehazki 1604an. Izan ere, urte hartako martxoaren 13an, sute batek El Pardoko errege jauregia suntsitu zuen eta artelan aunitz galdu ziren. Bai, ezagutzen dut kontua, Tizianoren Venus del Pardo izenekoa salbatu zen, gaur egun Louvre Museoan ikus daitekeena. Kontatzen dute Felipe hirugarrena erregeari ezbeharraren berri eman ziotenean, kuadro horri buruz galdetu zuela, eta zer esan omen zuen. Kuadro hori salbatu bada, gainontzekoak ez du axola. Erregeak ezohiko partida bat onartu zuen berreraikitzeari ekiteko eta haren ondorengoek balio artistiko handiko bilduma bat osatzen lagundu zuten berriro. Hori bai, gaur egun gehiago ezagutzen dugu Francoren etxea izan zelako. Epa. Belaino batek biltzen dena, hala ere eguzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarkori bat iragartzen zuen, horrez gain arratsean. Ba nik gertakari ilun gehiago ere baditut, eh? Ordutik, martxoaren 13an, beti gertatu dira istripu, ezbehar eta hilketa lazgarriak. Goazen 17. mendetik 18. mendera eta Madrildik Iruñara. Gaurko egunez, 1733an, Iruñeko Bolboraren errotaren leherketa erraldoi batek 3 hildako eta kalte larriak eragin zituen Iruan. Antza denez, 12.500 kilogramo bolbora inguru zeuden bertan metatuta eta Iruña osoan entzun zen leherketaren eztanda. 20 urte beranduago eta hainbat istripuren ostean 1753an Iruñak instalazioak erosi zituen eta papera egiteko errota bat eraiki zen bertan, Nafarroako lehenengoa. Bidetako errautza banintz, ta behar zuen oinek zanpatua banindute. Nahiago nuke isurian doan erreka banintz. Eta 18. mendean jarraituko dugu, 1784ko martxoaren 13an, Manetx Etxeberri eta Taulo Garat itsasoarrak hil zituzten gilotinaz burua moztuta. Frantziako armadatik desertatu zuten inguruko 47 gazteri Hego Euskal Herrira muga zeharkatzen laguntzea egotzi zieten. Gainera, Sara Ainhoa eta Itsasuko milaka biztanle beren etxeetatik atera eta deserriratu zituzten horren harira. Frantziak gerra deklaratu zion Espainia monarkikoari. Frantziak gerra deklaratu zionean Espainia monarkikoari Lapurdi Zuberoa eta Behe Nafarroako herritar askok uko egin zioten erreklutatuak izateari. Frantziako armadak Euskal Herria indarrez okupatu eta euskara iraultzaren kontrakotzat jo zuten. Xiberutikan mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala, bidaia berri baten bila. Arranoaren hegaldia, lumadi berria. Irrintzi zahar bat aho gaztetan, gailur berria. Ba, euskararen hariari jarraituz, gaurko egunez, 1901ean, El Eco de Navarra eta La Tradición Navarra egunkarietara bidalitako eskutitz batean, emakume lesakar batek salatu zuen euskaraz mintzatzen zen diputaturik ez zegoela lehen aldiz Nafarroako parlamentuan. Foru korporazioan lehendabiziko alditan aitorren hizkuntz zaharraz mintzatzen den diputaturik ez baitago esaten zuen gutunean. Hilabete batzuk geroago irailean Nafarroako gobernadore zibilak eskoletan euskaraz irakastea debekatua zegoela gogorarazi zuen zirkular baten bidez. Eta gertakari horrekin iritsi gara 20. mendera eta beraz 1974ko martxoaren 13ko gertakari bat aipatu behar dizuet. Egun hartan New Yorken gizonezko batek Kitty Genovese izeneko emakume bat hil zuen labankadaz eta hura ikusi zuten 38 lekukoek ez zuten ezertxo ere egin laguntzeko. Ikusle efektua deritzona gertatu zen eta une honetatik aurrera horri Genovese sindromea izena jarri zitzaion. Kasuak eragin handia izan zuen psikologian eta pop kulturan. Pup Grastenek 37 izeneko pelikula egin zuen gertakarien lekuko bizilagunen ikuspuntuan oinarrituta. Grock Teatre Antzerki Konpainia Valentziarra Genovese izeneko obra estreinatu zuen 2017an kasuan oinarrituta eta gainera Max saria irabazi zuten. Eta Joan Baezek In the Quiet Morning abestia eskaini zion kasu honi entzun entzun. Morning, there was much despair, and in the hours that followed, no one could repair that poor girl, tossed by the tides of misfortune, barely here to tell her tale, rode in on the sea of disaster, rode out on the mainline rail. She once walked right at my side, I'm sure she Handik 4 urtera beste ezbehar bat gertatu zen. 1978ko gaurko egunez Skull Valleyko ardien hilketa gertatu zen Utah estatuan, Ameriketako Estatu Batuetan. Hango armadaren arma kimikoen proba baten ondorioz 6.000 ardi hil ziren. Gaixuak. Gertakari ilun gehiago, 1986an, Eskoziako Dunblane herrian Thomas Watt Hamilton izeneko gizonezko batek ikastetxe bateko 16 haur eta beraien irakaslea tirokatu eta hil zituen. Ondoren bere buruaz beste egin zuen. Dunblaneko sarraskian bere bizitza salbatzeko Andy Murray umeak mahai baten azpian ezkutatu behar izan zuen. Bai, Murray teniseko jokalari ospetsua, gerora 3 Grand Slam irabazi zituena. Pretty soon I'll be getting on my first plane. I'll see the veins of my city like they do in Baina martxoaren 13an, oraindik aipatu ez dugun beste gertakari ilun bat ere badugu egutegian. Gaurko egunez duela 20 urte, Angel Berrueta hil zuten. Azken egunetan ere aipatu dugu, baina berriro aipatuko dugu aitortza merezi dutelako familia eta lagunek. Valeriano de la Peña poliziak eta bere seme Miguelek ere hil zuten Angel. Baina Espainiako gobernuak eta hedabideek gezurra esan ez balute, egoera oso bestelakoa izango zen. Ai, goazen bada, 13ari buelta ematea, zer dugu gaurko saioan? Izortze Santin zientzialaria, Josune Velez de Mendizabal sortzailea. Yolanda Bustillo aktore eta musikaria, Aiora Mujika BTS zalea. Ba, horixe, denetarik izango dugula, ostirala dela, martxoak 13 dituela, eta ongi etorri guztioi bigarren kafera ondo lo egin dezazuela. Zuekin, Eneko Iturbe Otamendi. Egunon. Eta zuekin, Oihana Maritorena Genbe. Egunon! Egunon! Eta ni Goiuri Zeiza Arandia, non ze ongi etorri guztioi bigarren kafera. Esan bezala ongi etorri guzti bigarren kafera, bigarren kafearen 1147garren saiora, martxoak 13 ditu, goizak 10:24, eta gu hemen maite dutak elkarbanatzeko prest, eta ez dakit nor hasiko den, edo Eneko, edo Oihana, eta Oihana barrez dago, beraz, Eneko, zu hasiko zara. Ez zait inporta, gaur baneukan, Ah, bai? bai. Ah, bai. Ah. Oihana has dadila orduan, Oihana, egun on. Izenekin eskubitik hasi zarenez, azkenekoetan esaten dut, ah, ba orduan igual hortik hasiko da. Ba begira, maite dut sinple badaukat. Asko gustatzen zait gazteak elkarren artean hitz egiten eta jolasean ikusten ditudanean, telefonorik eskuan eduki gabe. Aurrekoan justu, ba, hondartzan nengoen, momentutxo baten jaitsi nintzen, eta ondoan 12, 13 urteko gazteak aurkitu nituen. Egia da akaso ez dutela oraindik telefonorik, baina uste dut baten batek igual badaukala. Eta hor ari ziren batzuk boloibolean, besteak kartetan, besteak, elkarrekin hitz egiten, eta esan nun, ai, ze ondo, oraindik itxaropena daukagu. Egia da ezagutzen nituen gainera, eta orduan esan nien, ze pozgarria zuek horrela ikustea, telefonorik gabe galdetu nien, badaukazuen mugikorra? Eta esan zuten, ez, oraindik ez, baina uste dut baten batek bazuela berez. Baina bai, pozgarria ikustea, ez dakit, oraindik jarraitzen dugula jolasean, eta elkarrekin hitz egiten, eta elkarri aurpegira begiratzen, mesedez, ze oso tristea iruditzen zait banku batean 5 gazte ikusi eta bakoitza bere telefonari begira aritzea. Eta honek poztu egin ninduen. Eta zuk Eneko zer maite duzu? Nik gaur ez dut maite dutik ekarri. Oh! Opa! Opa! Horrek Ez dakit, zigorra dauka edo agian zer da? ez nik maite ez da ekarri dut. Claro. Ah. Claro, agian hemen Ostirala da eta Eserleku hartu duzu, ez? Claro, eta horrek agian horrek zerikusia izan du. Bai, nere erroa izango da orain, bai. Ben badakizu. Bai, bota. Esan, kontatu, ze Bueno, ba,. Ez dut maite, ba, bueno, lagun talde batean zaudenean, ba, agian, bueno, lagun talde hortan pertsona batetaz hitz egiten hasten diranean, eta pertsona hori esaten dutenen, jo, ze jatorra den, ez dakit zer, ze graziosoa, ze ez dakit zer, dena oso ona, baina agian ez dakitena da pertsona horrek gauza txarrak egin dituela. Epa. Eta ez dut maite, ba, egoera horietan zuk esaten duzula isilik egon behar dut, ze bestela pertsona hauek Oh. honekin duten harremana, ba ez da bera izango. Eta ez dut maite, ba, hori, horrelako egoeratan egotea. Eta, claro, eta Enekok asko daki, ze atzo kontatu zigun kotilloak gustatzen zaizkiola. Claro. Ah, bai. Eta Enekok dauka informazio asko jende askorena. Bai, bai. Entzule zure ere. Apa! Euria erruz ari du. Ikusten ez dena ez da existitzen, ta ikusten dena ez naiz fidatzen. Egia Donostiko auzo bat da. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan. Eta nik ere kontatuko dizuet zer maite dudan, badakizue aste honetan, ba, bolo-bolo ibili dela Argiak egindako ikerketa bat, Oreretako udaleko, ba, deialdi, lanpostu deialdi baten harira, ba, bueno, hantxe agertu dira euskarafoboak, ezta? Eta kontua da, ba, atzo txio bat ikusi nuela, bueno, txuriak Jon Garmendiak elkarbanatu zuen, eta horrela ikusi nuen, eta sekulako grazia egin zidan, eta txioa zera da. Bere pazienteak ulertzen, bere pazienteekin komunikatu ezin daiteken mediku bat, albaitari bat da. Dena larria ta arina, ahaztu zaigu zer den mina, ahaztu gure zeregina, elkarrentzat heldulekua egina. Ni ere Eta horrela, bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta aurrera egiteko, ezinbestean Josune Velez de Mendizabalen laguntza beharko dugu. Egun on, Josune. Egun on. Gaur martxoak 13 eta B soinuaren tarteari marra gorriz eta beltzezko jertsearen erre usaina dario. Martxoak 13 Freddy Kruegerren eguna. Lehen amets gaizto horretatik 41 urte pasa dira. Alegia, Elm Streeten terrore pasarte horretako saga 1984tik abiatzen da. Eta filme mitikoaren sinopsiak mundua irentsi izan balu bezala, Iraneko eta Palestinako kaleetan ere ikararen eta suaren isla nagusi dira. Munduko gerra kapitalistak bai saga, saga, boga, bele, arma, tiro, Trump. Dagokigun hilabeteak M du hizki larria eta 3 zenbaki gorria. Kalean jipoituak izan diren milaka gasteiztarrei esker. Martxoak 3, ez da egun bat, bizitza bat da. Martxoak 3, ez da egun bat, mugimendu bat da. Martxoak 3, bizitza ulertzeko era bat. Martxoak 3, irakaspen bat. Martxoak 3, Euskal Herriaren ondare. Martxoak 3, estatu baten lotsa. Martxoak 3, ez da egun bat. Katedral berritik Andra Mari Zuriaren plazaraino kalea eztanda egitear. Plaza ere lepo. Jon Mailaren hitzek mailuaren M hizkiarekin kolpatzen dituzte gure bihotzak, erritmikoki taupadak bizituz. Jendetzaren artean, Nerea Lekuona artista gasteiztarrak Artium Museoan eskaini duen karteleria eta hizkien tailerrean egindako slogan, lelo, esaldiekin atera gara manifan gasteiztarrok artea errebindikazio tresna ere badela jakinda. Daukagu lau txoko. Errotulazioa, hemen erabiliko ditugu errotulkiak, holaxe, errotulkiak ere bai, ba, letra handiak egiteko. Han bertan, ba, ez badaukazu, mucho arte pa esto, ba, daukazu zigilua, plaza, eh? Jokatu, ba, hombre, hemen importanteena da diseinua eta hori. Eta, bueno, ez daukagu, adibidez, nik jarri nituen holaxe, zintarekin. Gasteiz izan dugu azken egun hauetan gogoan, bai, baina memoriak badu beste leku askotan arakatzea, eta Aranzadi elkarteak Lodosan egin zuen moduan lurpean zirko oso bateko konpainia fusilatua aurkitu ere egiten du memoriak. Estefania de Paz, sortzaile eta artista nafarrak ez du gainetik pasa nahi izan gertaera eta historia hatxerik gabe, eta baita historia hatxerekin ere, alegia errepublika garaiko eraildakoena, zirkolari horien memoria lurrarazi nahi izan du Olvido Flores ikuskizunean. No sé ni sus nombres ni sus caras, pero solo hablar de ellos, ¿no?, también es una forma de darles justicia, de hacerles esta nana, ¿no?, y que descansen en paz. Lurrak atsegin har gaitzala, baina momentua ailegatu arte lurra eta nekazaritza sektorea salba ditzagun, elikagaien sustraietara joz. Traktoradaren deialdiak ia-ia dantzan jarri gaitu Frantzia kaleko trafikoa moztu ondorengo klakson soinuekin. Munduaren osasun egoera kinka larrian dagoen honetan, martxoan bisitatu gaituzte Vallecasetik Eldoradora beste behin ailegatuz, Pablo, Angel eta Iker musikari trebeak. Eta Gasteiza biran ailegatu baino lehen, kardiologotik pasa omen dira, eta jakinarazi digute bihotz taupada horiek, pixkat baretu behar dituztela, martxoan bizitu zaizkielakoan gilipollas taldekideei. Txistu egitea, botikarik onena antza. Bueno, nos ha recomendado nuestro cardiólogo Jesús que bajemos un poco las revoluciones en los conciertos. Entonces, vamos a hacer un momento un poco más íntimo, en el cual nos vamos a desnudar metafóricamente. Lasaiago gaude? Bueno, ez dakit. <laughs> Martxoak 13 dituen honetan Freddy agertuz gero korrika egin dezala aholkatuko diogu emakumeok. Guk ari bai. Hemen izuak, beldurrak, mehatxuak eta amets gaiztoek ez dutelako kabidarik. Freddy agertzen bazaigu atzazkal zikin horiekin Kruger abizenari men kraskatuko dugu. Do you understand, Freddy? Do you understand? I krug you. I crash crash you. Martxoak 8 dituelako urtero eta martxoak 8 egunero dugulako guk beti. Oihuz eta ozen Aretha Franklinen modura Natural Woman zuzenean Jaione Olaberen ahotsean Gasteizko Big Band berrik lagunduta amaituko dugu hamabostaldi honetako B soinuak. B. Barru barrukoak. Ba, zoragarri Josune Velez de Mendizabal beste behin guri eskerrak ematea besterik ez zaigu geratzen, eskerrik asko Josune. Zuei, ostiral on eta kontuz, Freddy Kruegerrekin. Bai, beldur dexente ematen digu, bai Freddik eta baita Freddyren lagunek ere, baino tira, moldatuko gara. Muxu bat. Muxu bat. Agur. Balantzaka jaitsi nintzen trenetik Hernani, Natxe plantatu nintzen taberna atari. Balantzaka. Jetxi nintzen trenetik Hernanin, etxe plantatu nintzen taberna atarin. Ai, oi, ai, freskatu nahi nun nik, ai, oi, ai, leporaino busti, ai, oi, ai. Asteburuan kontuz ibiltzeko esan digu Josune Velez de Mendizabalek, baina gu ez gara etxean geratuko, Oihana, gu joango gara, adibidez antzokietara. Adibidez, zergatik Izan ez? daiteke. Proposamen ona da. Izan daiteke. Ba, bai. Eta proposamenen artean zuk bildu dituzu batzuk. Jakina, beti hementxe, lanian. Ez, hementxe, bai, proposamenak beti bezala, batzuk danak ez dira egongo, eta gero bakoitzak aukera dezala, edo datorren astebururako, ba hortxe geratu da ideiaren bat ere. Gaur ostirala martxoak 13 esan dugu, behin da berriz, kaka antzezlana, korrika badator, eta korrikaren baitan sortu dute Erika Olaizola eta Xantik lan hau, eta orain oholtzan Ainhoa Hierbe eta Iñigo Aranbarri ere dituzte, Tuteran izango dira bertako Fernando Remancha Kontserbatorioan. Arizona lanarekin Deferiaren barruan Donostiako Antzoki Zaharrean 8:00 emanaldia eskainiko dute. Deferia hasiko da gaur bertan eta euskarazko proposamen batzuk aipatuko ditugu eta gero dantza ere badago, baina asko asko ere da, euskeraz behintzat ez dago. Beti bezala ikusten dugu programatzaileei begira gazteleraz ere gehiago egiten dela. Kandida ikuskizuna Legazpiko Latxartegi aretoan eskainiko dute gaur 7:30etan eta Nerea Mazo, Miren Gaztañaga eta Mikel Martinez dira bertako aktoreak. Zein da sinopsia? Ba, idazle bat bere liburua oinarritu duen pertsona zaurgarriarekin topatuko da, etxera etorriko zaiolako pertsona hau, ea etxean hartuko duen eskatzera. Eta horrek pixkat egoera ezberdinak planteatuko dizkie. Zambuilla, Zumaiako Aita Marin eskainiko du Lolak kolektiboak arratsaldeko 8:00 ahizpatasunari eta emakumeen indarrari eskainitako lan hau. Kolapsoa berriz, Amorebietako Zornotza aretoan eskainiko da 8:00 eta geuretik sortuak ekimenaren barruko lan bat da. Agentzia bat da abiapuntua, agentzia batean lan egiten duten pertsonak eta agentzia batean dena saltzeko gai dira. Baina azken enkargu bat izango dute. Gehiago ez erosteko gogoa saltzea. Lortuko al dute? Ui, Edo oso nola zaila. izango da? Bai, ez da, baina iruditzen zait oso proposamen interesgarria Oso interesgarria, izan bai. daitekeela. Eta esan bezala gaur Amorebietan izango dira eta igandean berriz Eibarko hezkuntza esparruan atxaldeko 7:00. Duenean, etorkizuna ginenean erreza zirudien. Baina gaurko ere baditugu beste proposamen batzuk. Feriantes lana, Leioako kultur leihoan eskainiko dute 8:00, feriak eta barrakak pixka bat, hortxe indarrean edo garrantzia emango diete hauei, eta El Patio Teatroaren lana da. Bi baso batur, hau ere geuretik sortuakeko proiektu bada, Zarauzko modeloaren toan izango da gaur 8:00 eta igandean Urnietako Saroben arratsaldeko 7:00. Bakarrizketa bat ere badugu, Manex Astigarragak eskainia margolari Ultzamako Larraintzarko bentan gaur atxaldeko 7:00. Beste norabait begira geundenean etorkizuna. Baina badago antzerki gehiago eta dantza pixka bat ere bai. Nor naizen baneki lana Zizur Nagusiko kulturetxean eskainiko dute 8:00. Igogailu batean amaitu zen dena berriz Adunako Elordi aretoan egongo da 7:30etan, Iñaki Cizek zuzendutako lan hau, eta geuretik sortuakeko beste lanetako bat, zerbait sartu zait begian, Bergarako seminarixoan eskainiko da 8:00 eta igandean Baztanen izango dira. Eta dantza aldetik badugu adibidez Kreaviva, Santurtziko Serantesen 8:00 eskainiko dena, kopla, dantza eta poesia nahasten dituena. Leidorren bertan, 8:00, You Have an Inner Soul So What, Larrua proiektuaken azken lan hau eskainiko da, eta Zambra la Buena Salvaje, Galdakaoko Torrezabal gunean 8:00, naizen guztiaz, edo gu garen horretatik zer da nik berez dudana, edo zer da inposatu didatena pixkat, horren inguruko dantza edo mugimendu ikuskizuna. Eta larunbatean berriz Durangon izango dira, San Agustinen atxaldeko 7:00. Erraza zirudien, ederra zirudien, dena. Kaleak aldatu, hala gu aldatu gara. Oihana, Tolosan esan duzu izen bat, nik beste izen bat nuen bururan. You have a inner soul, so what? Bai. Izena omen du, zuk aipatu duzu, Bai. eta nik karteletan La Senior ikusi dut. Bai, eta egia da lan honek bi izenekin edo ateratzen duela uste dut, edo leku batzuetan modu batean agertzen da, eta beste batzuetan bestean, baina da 40 urtetik gorako gorputzen inguruko aipatu izan dugu behin baino gehiagotan, Miriam Pérez Cazabon da dantzarietako bat, eta pentsatu nuen ea topatzen dudan eta gaur etor daiteke, baina bueno, iruditu zitzaidan eguna luzatu ingo niola. Etorri zen behin. Tolosan. Bai, etorri zen gainera, bai. Eta zuzendariak Aritzek, ez daki euskeraz, orduan ezin dut gonbidatu, baina bai izenburuarena nik ere topatu dut batzuetan senior eta bestean You Have an Inner Soul, so what. Baina baditugu proposamen gehiago. Bai, larunbaterako, 52 ertz, Intxaurrondon Donostiako Kulturetxean 7etan eskainiko da, Deferiaren barruan hau ere, Franco Poleon Araitzen izango da eta igandean Ziortza Bolibarren. Ikusten dugu geuretik sortuakeko lanak hor ari direla, Franco Poleon horietako bada eta promesa berdina egin diegu lagun guztiei ere bai. Debako Ispiluen gelan 7etan eskainiko da, poesia eta performance eta umorea adiskidetasunaren inguruan edo hitz egiteko. Aita, Lasarteko Manuel Lekuonan izango da 7etan Jon Plazaola, eta Impro Komeriak lana berriz Mungiako Mugire txokoan 7etan. Azken bi lan hauek korrika kulturalearen baitan edo programatu edo ezarri dira. Eskailerapekoa, Idiazabalgo guraso elkarte aretoan eskainiko dute 7:30etan, Mirari Martiarena eta Idoia Torrealdaik beraien azken bakarrizketa lana, edo, bueno, bakarrizketa edo bikote lana, laugarren lana dute, eta beti bezala gai ezberdinak jorratuko dituzte, 40 urteko krisia, nerabezaroa, bueno, hori bai, ardo ona eskatzeko era omen da eskailerapekoa. Orduan ikusi beharko da nola lotzen duten ardo ona eskatzeko modu hori eta beraien gai hauek guztiak. Eta igandean berriz Ormaiztegiko gizarte etxean egongo dira atxaldeko 6:30. Baina utziko dugu aurrera gorako. Eta Azkoitira joango gara, bertako baztartxora 7etan, escape room antzeztera, Zuhaitz Gurrutxaga, Iñigo Aramburu, Nerea Gorriti, eta ni. Oso ondo! Eta besteak gazteleraz ditugu asteburuan, beraz euskaraz ikusteko aukera bakarra asteburu hontan bihar. Zuberoako maskaradak asteburu honetan Idauzen izango dira, eta Uran zu dantza ikuskizuna Oiartzungo landetxen eskainiko da 7:30etan, eta bere sortzaileetako bat, Manu Gaine, apirilean hemen izango dugu gurekin. Biziari bertzerik eta non asetuko du orain utzi duzun gose. Eta iganderako beste proposamentxo batzuk, Deferiaren baitan itzulera izango dugu Donostiako Imanol Larzabalen, Donostia Antzerki saria aurten irabazi duena, atxaldeko 4etan, eta beraiekin tartetxo batez, antzerkiaren nazioarteko egunean hitz egingo dugu martxoaren 27an. Pinpilin pauxa horiak lana berriz, Oiartzungo landetxen eskainiko du 7etan Mairu antzerki taldeak, eta sua omen dator Maritxu ostatuan kokatzen da historia. Sua iritsiko da inguru horretara, eta hortxe geratuko dira Maritxu eta beste bezero batzuk ezin atera. Ai, Beraz, ama, Maritxu. imaginatzen dut Ai, ama. egoera ezberdina sortuko direla. Gakoa, Maritxu. Ai, Bai. Joan den astean hemen izan genituen Voyage, Voyage Urruneko Hotsak laneko protagonista eta sortzaileak, eta igandean Bilboko La Fundizionen izango dira 7etan. 80 amandre lana berriz Orioko Etxeluze gaztetxean 6etan eskainiko du Dorletak, Kortazarrek, eta Katana, Ana Goitiarekin Elgoibarko Aita Agirre kulturgunean izango da eguerdian, 12:30etan. Beste asteetan baino ikuskizun gehiago daude, Oihana. Iruditu zait egitaraua potolo dagoela, deferiarengatik izango da. Izan daiteke. Ez dakit deferiarengatik den, ze deferian begira, gero dantzakoak hor aipatu behar nituen, gaur eta bihar badagoela Bloody Moon, 15 eta 16an samban, eta 15ean beste dantza pieza ezberdin batzuk, hola motxagoak direnak. Ez dakit deferiarengatik den, ez dut uste? Agian ja laster uda iritsiko delako eta udan gutxitzen hasiko delako, orduan bapatean gehiago. Edo martxoaren 8aren bueltan gaudelako, eta orduan ja programazio ez dela soilik kultur programazioa, berdintasun alorrak ere egiten dituela, nik uste dut hortik batu egiten dira, hori izan daiteke. Nik onartzen dut, nik lehenengo 6hilekoan emanaldi gehien dudan hilabetea martxoa dela. Begira. Baina ez dakit zergatik, baina bai. Bueno, izena aldatuko diogu hilabeteari, jarriko diogu. Kultur edo antzerki Antzerkiaren, antzokien hilabetea. Hori da. Bueno, egia da, 27an antzerkiaren nazioarteko eguna dela. Akaso? Auskalo. Agian. Daiteke. Hausnartu beharkoa. Gaixi dago arratsa Euskadiko lur gainean. 10 gazte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. And now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Ba, antzokiak alde batera utzi eta zientziaren leihoa zabalduko dugu segidan bigarren kafean gaur ostirala izaki, gaurko klasea gai xelebre xamar batekin amaituko dugu gainera. Baina aurrez kontu serioagoak izango ditugu hizpide Izortze Santin Gomez EHUko doktorearekin. Alzheimerra eta bularreko minbizia tratatzeko txerto pertsonalizatu bati buruz ariko gara lehenik, eta gehiago luzatu gabe edukian murgilduko gara Izortzerekin. Egun on, Izortze? Kaixo, egun on danori. Bueno, egia da esan dudan, ez da? Bukatzeko edukiko dugula horrela gai xelebreago bat. Bai, gaur ostirala dela goazen far pixka bat botatzea, ez? Bueno, baina hasteko Alzheimer giroan murgilduko gara. Bai, hori da, bai. Bueno, orain dela gutxi, publikatu dute Science aldizkarian ikerketa baten emaitza. Esan beharra dago, bueno, emaitza hauek, eredu preklinikoetan oinarrituta daudela, horrek esan nahi du ez dutela gizakietan egin, baizik eta saguetan egindako lan bat dela, eta orduan, bueno, emaitzak oso interesgarriak diren arren, beti ere, esan beharra dago, hori saguetan probatu dela, eta oraindik ere gizakietan horrela den, ikusi behar dela, ez? Eta, bueno, ez dakit sonatzen dizueten, noizbait hitz egin dugu hortaz, CAR T zelulak. Bai, aipatu izan ditugu. Bai, aipatu izan ditugu beste kontestu batean, ez? Ze, bueno, berez minbizia tratatzeko erabili den estrategia bat da. Bueno, hori besterik gabe da, minbizia daukaten gaixoetan T zelulak erausten dira, laborategira eramaten dira, laborategian genetikoki modifikatzen dira, T zelula horiek, minbiziak, dituen proteinak ezagutzeko, eta gero berriro gaixoari sartzen zaizkio, ez? Eta orduan T zelula horiek tumorera doaz, eta tumorea erasotuz, tumorea desagertarazten dute nolabait, ez? Orain egin dutena ikertzaile hauek dira, bueno, pixka bat, estrategia berdinean oinarriturik Alzheimerra tratatzeko eraldatu astrozitoak, bai? Astrozitoak dira, astrozitoak eta mikrogliak dira burmuinean dauden zelula batzuk, esan daitekela T linfozitoen antzekoa diela. Bai, sistema immunitarioaren zelula bezala, hartzen dira, ez? Orduan, haiek egin dutena izan da, bueno, ez dakizuten, baina Alzheimerrean gertatzen dena beste gauza batzuen artean da, burmuinean, metatzen dela beta amiloide deitzen deneko proteina bat, bai? Eta hor plaka batzuk sortzen dira, eta plaka horiek, bueno, burmuina, kaltetzen dute, neuronak kaltetzen dute, eta horrela, bueno, Alzheimerra agertzea, errazten da nolabait, ez? Orduan, teknika honen bitartez egin dutena izan da sagu horiek hartu Alzheimerraren eredu direnak, atera dizkiete astrozitoak, astrozito horiek genetikoki eraldatu dituzte, beta amiloide horiek degradatze aldera, ez? Berriro saguetan sartu, eta astrozito hauek egiten dutena da mikrogliak aktibatu. Eta modu horretan, beta amiloide hori ezagutu, erasotu eta metaketa hori gutxiagotzen dute. Orduan oso teknika interesgarria da, beta amiloide deposito horiek, bueno, desagertarazteko, ez? Zein da ikerketaren muga? Ze beti bezala mugak egon badaude. Ikusi dutela beta amiloide hori desagertzera jotzen duela, baina sagu horiek ez dutela gaitasun kognitiboa berreskuratzen 5-9 hilabetetara. Orduan, claro, esan dezagun, endekapen kognitiboa eragiten duen beta amiloidea murrizten duten arren, Ez da hobekuntzarik ikusten sagu horietan, ez? Orduan, oraindik ere, ba, gehiago ikertu behar da. Bueno, izan daiteke ikerketaren oso oso hasierako fase batean daudelako, ez? Ikertzaileak eta agian ba, gehiago garatuta agian hobekuntza bat ikustera iritsiko ginake. Hori da, eta seguraski agian, kontuan izanik, ba, Alzheimerra oso gaixotasun konplexua dela, seguraski mota honetako terapia beste zerbaitekin konbinatu beharko dute emaitza hobeagoak lortzeko, ez? Alde positiboa da, ba hori, uste dutela, bueno, fase oso goiztiarretan egon daitezkeen gaixoetan eraginkorra izan daitekela, baina esan bezala, momentuz saguetan egindako zerbait da, hori gizakietan gertatzen den ala ez ikusi behar da, gero, ba, nolabait korrelazionatu behar da, beta mieloide horren galerak benetan, zea, gaitasun kognitiboan eragin bat daukan ala ez, bestela ez du ezertarako balio azken finean, eh? Ba hori Alzheimerrari dagokionez, baina badaukagu hemen bigarren gai bat dela bularreko minbizia tratatzeko mRNA-an oinarritutako txerto personalizatua garatu dutela eta hemen alarma guztiak pizten zaizkigu, ez? Ze zientzialariak, ez garenok, ba beti, aipatzen dugu, ez? Bai, minbizia txertoa, ea noizko minbiziaren aurkako txertoa eta horrelako albiste bat irakurtzen duzu eta batzuetan gehiegizko poza ere aipatu izan dugu hemen, gurean, bueno, sortu dezaketela horrelako albisteek. Bai, bueno, beti bezala, ez, lerroburuarekin geratzen bagara, ba, berria super, super ona da, ez? Baina beti, ba, letra txikia irakurri behar da. Bueno, kasu honetan, egia esan behar dizut, nik irakurri dut artikulua eta emaitzak oso oso interesgarriak dira, ez? Baina orain aipatuko dugu ere limitazioak zeintzu diren, ba, bueno, argi geratzeko, ez? Bueno, hemen kontua da, bueno, bularreko minbizi mota ezberdinak existitzen diela, bai? Baina badaude mota bat deitzen zaiena negatibo hirukoitza, ba, falta zaielako estrogeno, progesterona eta ErbB, hartzaileak, eta horiek daukate oso pronostiko txarra, bai? Ze, tratamendu normalek, ba, ez dira, oso eraginkorrak, ondorioz, minbizi mota hau oso agresiboa da, pronostiko txarra dauka eta gainera metastasiak agertzeko, ba, nahiko erreztasuna, dauka, ez? Minbizi mota hau bular minbizien gutxi gorabehera 0,15 da eta gainera oso emakume gazteetan agertzen denekoa da, bai? Orduan da, minbizi bat nahiko, bueno, esan daiteke larria esan dezagun, ez? Eta, RNA txerto, hau garatu da hain zuzen ere mota honetako, minbiziak tratatzeko, bai? Hemen kontua izango litzateke, ba, bueno, behin ja, minbizia detektatu dala, emakume horieri jartzen zaie tratamenduan beste tratamendu batzuekin, tipikoa diena kimioterapia edo alaka, edo ebakuntza egiten zaie, eta txerto honekin lortu nahi dana da, behin tratamendu hori edo ebakuntza hori egin dela, minbizi hori berriro ez agertzea, bai? Orduan, egiten dutena da, tumorea hartzen dute, tumorearen genoma, aztertzen dute, bai, eta ikusten dute tumore horrek zer nolako proteinak adierazten dituen, eta, aukeratzen dituzte, 20 proteina, bai? Orduan, eraikitzen dute RNA mezulari txerto bat, zeinarekin proteina horiek ekoizten diren. Ja, hau COVID garaitik ikasi genuen, Hori da, bai, hau COVID Zer lortzen duguna? Gu proteina horiek adierazten baditugu pertsona horren baitan, sistema immuneak ezagutuko ditu eta entrenatuko da proteina horien kontra joateko, bai? Orduan, minbizi hori, tratatuta gero eta ebakuntza eginda gero urte batzuetara agertuko balitz, sistema immuneak gaitasuna edukiko luke proteina horiek ezagutu eta tumore hori akatzeko, bai? Orduan hori izango litzateke pixka bat ideia. Guau. Oso interesgarria da, porque izango litzateke, terapia pertsonalizatu bat. Bai. Tumore konkretuak genotipatu edo genoma aztertu, ikusi ze proteina dauden, eta proteina horiek ekoiztuko genituzke emakume horren sistema immuneak proteina horien kontra, egiteko, bai? Eta, bueno, emaitzak oso interesgarriak, 14 emakume, 11 emakumetan oso emaitza interesgarriak, ze 6 urtetara ez dute minbizia berriro, garatu. Eta, bueno, egia esan da, ba, bueno, fase bat, lehenengo faseko entsegu kliniko bat izango litzateke. Orduan, oso emakume gutxik parte hartu dute, ez dago kontrolik,. Horrek esan nahi du, bueno, ezin dela benetan jakin ea ikusi den efektu onuragarri hori bakarrik txertoari dagokion ala ez, bai? Izan daiteke txertoa eta beste tratamenduen nahasketa bat, baina bueno, badirudi bigarren faserako datu nahiko esperantzagarria dituztela, eta bueno, nik egia esanda uste dut ikerketa honek zer esana emango duela hemendik eta urte batzuetara. Ze interesgarria, itxaropenerako heldulekuak behintzat ematen dizkigu. Zalantza bat sortu zait Izortze horrelakoetan aipatu dugu, ez? 14 emakume uste dut aipatu duzula. Erraz parte hartzen dute horrelako gaixotasun bat dutenek ikerketetan, ze noski minbizia duten pazienteak behar dituzu eta ikerketetan parte hartzeko jendea lortzea, hoi badakizu ea erreza izaten den, animatzen den erraz jendea? Bueno, hemen daude bi kontu, ez? Nik uste dut oro har jendea prest dagoela horrelako gauzetan parte hartzeko, batez ere dakitenean gaixo daudela eta bueno, lagundu dezaketela beraien osasuna hobetzen, ez? Hori Europan egiten direnean, bueno, nik uste dut oro har bolondresak egoten diela eta horregatik entsegu klinikoak aurrera eraman daitezkela. Estatu Batuetan badago beste zerbait eta Estatu Batuetan normalean ordaindu egiten dute entsegu klinikoetan parte hartzeagatik, ez? Orduan, gaixo baldin bazaude eta gainera ekonomikoki ez bazaude ondoegi, laguntza hori jasotzen duzu, ez? Ez dakit zein puntutaraino etikoa ote dan ala ez, baina Estatu Batuetan hori dakate ere, ez? Nolabait errezten duena bolondrez gehiago izatea. Ikerketa kasu honetan hala ere Europan izan da. Jo, beitu, irakurri dut artikulua eta ez naiz fijatu autoreak nongoa dien. Uste dut nik hemen irekita daukat, eh? Bai. BioNTech enpresa alemaniarra honen atzean, eta Alemaniako eta Suediako hainbat ospitalek parte hartu dute. Irakurri dut BioNTechena, gainera eske BioNTech COVID garaian ere txerto bat garatu zuen, mRNA-an oinarritutako txertoetan aditua dira, eta badituzte ere bigarren fasean beste zenbait txerto beste minbizien kontrakoak, kolon, pankrea eta maskuriakoa. Orduan bai, arrazoia daukazu, Europan eginikoa da bai. Jarraitu beharko dugu adi-adi zer gertatzen den hurrengo urteetan, ez? Horrelako ikerketetan urteetaz hitz egin behar dugu, jakiteko, Izortzek aipatu duen bezala, itxaropentsu agertzeko moduko albistea dela, baina jarraipena egin behar zaiola. Aurreikusi daiteke hurrengo fase batek zenbat urte iraungo lituzkeen? Bueno, normalean irauntzen dute nahikotxo, eh? Ze, claro, orain kontua da, hemen lehenengo fasean, begiratzen dena da eraginkortasuna, bai? Zer nolako eraginkortasuna dakan, eta baita ere albo ondorioak sortzen dituen ala ez, segurua ote dan, ez? Pero, claro, zenbaki oso txikia da. Behar duzu askoz zenbaki handiagoa, parametro horiek askoz hobeto zehazteko, ez? Orduan, lehenengo gauza egin behar da bolondresen erreklutamendua esaten dana, ez? Eta minbizi mota konkretu bat da. Izan behar du negatibo hirukoitza, orduan kostatuko zaie jendea emakumeak erreklutatzea, eta gero, bueno, 5-10 urteko jarraipena egin ohi da normalean horrelako gauzekin, bai. Hori, horrela epe luzera, baino adi jarraituko dugu. Orain, segituan azken ordua ezagutzera joan behar gara, baino egingo dugu horrela hype pixka bat, eta esango diegu entzuleei zein den hirugarren gaia Izortze Smart Underwear, zer demontre da hori? Bueno, nik uste dut utziko dizuedala berriak eta gero entzun da geroko. Hola, intriga horrekin geranduko da jendia. Zoragarri horrela utziko diogu entzulei, abisatuko diegu ez kentzeko, ez aldatzeko, ez sintonizatzeko beste irrati bat, eta jarraitzeko gurekin eta azken ordua ezagutzera joango gara, eta gero Smart Underwaterren kontua ezagutuko dugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Eta gurean da Lander Martinez azken ordua elkarbanatzeko Donostiko estudioetatik. Egun on, Lander. Egun on eta egun on entzulei ere. Gaurkoan Imanol Pradales lehendakariak Irango gerraren ondorioak arintzeko dekalogo bat proposatu dio Pedro Sánchezi. Pradalesek azaldu duenez, gutunean jasotzen den dekalogoak Zamudion egindako defentsa industrialeko taldean parte hartu zuten enpresek asteazkenean egindako eskaerak jasotzen ditu. Bilera horretan Pradalesek ez zuen neurri propiorik iragarri ezkutu bat aktibatzeko prestutasuna baino, barkatu, ezkutu bat aktibatzeko prestutasuna baino. Batez ere faktura elektriko hori jaisteko eta mugatzeko eta industriari begira, bai noski, eta baita familiei begira. Besteak beste, elektrizitatea sortzeko zerga kentzea eta enpresek ordaintzen dituzten gasa eta elektrizitatea garraiatzeko eta banatzeko 7%ko zerga bertan behera uztea, hala familien faktura elektrikoetan beza 21etik 5era murriztea jaso ditu. Bestalde, Euskal Herriak NATOri ezetz esan eta 40 urtera eta Irani egindako erasoaren testuinguruan Euskal Herria Bilduk bakea subirautza eta gatazken amaiera aldarrikatu du bardeetatik. Euskal Herriak NATOri ezetz esan zion duela 40 urte. Gaur, Bardeako tiro eremutik bakearen aldeko deia munduratzen dugu. Eskalada militar arduragabea gelditu behar da. Diplomaziaren bidea hartu. Nazioarteko zuzenbidea errespetatu. Gutxi batzuen interesek gehienon pobretzea dakartelako. Haien bonbardaketak gure krisiak direlako. Eta ez dugu onartuko. Ekintza oso grafikoa gauzatu du alderdi subiranistak bardeetan, NATOren eta Donald Trumpen aurkako mezuak proiektatuz. Mezua argia da, bakea, subiranotasuna eta gatazkei konponbidea ematea. Horretarako Donald Trumpen aurpegia eta NATO akronimoa proiektatu ditu bardeetako irudi geologikoetan. Biak ala biak planetaren luze zabalean azken hilabeteotan gertatzen ari dena salatzeko sinbolotzat hartuta. Eta ekintza jasotzen duen bideo bat zabaldu du alderdiak. Imperialismoaren eta autoritarismoaren aurrean, bakea eta burujabetza. Gerrarik ez. Euskal Herriak gerrari ez. Horrekin Euskal Ezker Subiranistak azaldu duenez, egungo nazioarteko ordena zeharkatzen duten autoritarismoa, imperialismoa eta militarismoa salatu nahi ditu Donald Trump bere adierazpenik ikusgarrienetako bat baita. Eraso gerrak, okupazioak eta logika militarista nazioarteko zuzenbidearen eta herrien subiranotasunaren gainetik daude oraindik, hala salatu dute. Eta bestalde, legedia amaitzeko urtebete baino gehiago falta denean, Joseba Asiron Iruñeko alkateak 90ean kokatu du P S N-rekin lortutako itunaren betetze maila, UPN boteretik kendu zuen zentsura mozioa bultzatu zuena. Akordio horien barruan, azaroan bazkidetza plana aurrera aterako da. Asironek ostegun honetan egin ditu adierazpenok, Euskal Herria Bilduk eta P S N-ek hartutako konpromisoen betetze maila baloratzeko egin duten bileraren ostean egindako agerraldian. Oro har, balantze positiboa egin du indar desberdinen artean lortu dituzten akordioei buruz. Oro har, balantzea niretzat oso oso positiboa da. Ez dut esango ez dagoenik arazorik, hori bagenekien ez dela horrela izango, oso indar ezberdina gara, oso historia ezberdina dugu, oso printzipio ezberdinak ditugu batzutan, baina batzen gaituena da hiria mugitzeko borondatea. Eta hortan, ados gaude. Horien artean amaituta daudenak aipatu ditu. Adibidez, Belosoko korridorea, ez, legealdiaren hasieran benetan izugarrizko tapoia zeukana, edo, baita ere Pio hamabi. Ez, Pio hamabigarrena, bada baita ere gaur egun martxan eta bukatua dagoen zerbait. Horri nik gehituko nioke baita ere Sanduzelaiko errotondaren, afera, izan dena, auzoarentzako benetako arazo bat hamarkadetan zehar, eta, baita ere etxebizitza plana, ez, otsailaren, 23ko otsailean, iragarri genuen eta gaur egun, garatzen ari dela esan, dezakegu. Beste kasu batzuetan proiektuak garatzeko bidean daude, tartean Eroriak edo Sarasate pasealekua legegintzaldiko hiri proiektu handia azken hori. Horrekin batera abian den hizkuntza normalkuntzarako plana ere. Bilerako gai nagusietako bat hiriko lehen bizikidetza plana izan da. Horren abiapuntua 2026ko azaroaren hasierarako ezarri da. Korrikaren ospakizunari dagokionez, Iruñeko alkateak azpimarratu du horren inguruan oinarrizko adostasunak daudela euskara babestea tartean. Eta trafikoan aipatu behar dugu labur-labur, baina bidelanak direla eta Nazional 121 errepideko 69 eta 73, kilometroen arteko tartea Irunen itxita dagoela norantza bietan. Desbideratzea Gipuzkoa 34 45 errepidetik egin daiteke. Honekin seinalea bigarren kafeako lankideei itzultzen dizuegu. Gero arte. Ba, eskerrik asko Lander Martinez, 12etan kontu gehiago, baina guk aurrera jarraitu behar dugu, ze esan bezala Izortzek badu kontu bat guretzat oso <laughs> garrantzitsua iruditu zaiguna eta gehiago jakin nahi duguna Smart Underwaterren kontua. Izortze, orain bai, azalduko diogu entzuleei zer den. Bueno, nik itzuli dut, ez dakit ondo itzulita dagoen, barruko arropa adimendua bezala. Eta, bueno, kontatuko dizuet nondik datorren istorio hau, bai? Badago Marylandeko unibertsitatean talde bat, egiten duena da hesteetako bakterioen metabolismoa aztertu, bai? Eta, bueno, hesteetako bakterioak gauza asko egite dituzte, beste batzuen artean, bueno, horre iristen diren dizeritu gabeko karbohidratoak, hartzitzen dituzte, eta hor, gas ezberdinak sortzen dira, bai? Hidrogenoa, metanoa, dena delakoa. Eta orduan, ikertzaile hauek egiten dutena da, egin nahi zutena zen, sentsore batekin sortzen deneko hidrogeno hori neurtu, bai? Eta orduan sortu zuten horrelako kamara bat, oxigeno gabekoa, eta saiatu ziren hor, hidrogeno hori neurtzen. Baina badirudi ez zitzaiela oso ondo ateratzen asuntoa, bai? Orduan, horietako ikertzaile batek esan zuen, jo, hobeto izango litzateke zuzenean puzkerrak neurtuko bagenitu, bai? Orduan, kaltzontzillotan jarri zuen sentsorea, puzker bat bota zuen, eta konturatu zen, bueno, lortutako seinalea ikaragarri handia zela, ez? Orduan, hortik dator istorioa. Kuriosoa da, bueno, ikertzaileen bizitzan, zer nolako gauzak gertatzen diren, eta batzutan esaten, jo, azarea ere ze garrantzitsua den, ez? <laughs> Beitu, bai, batzutan bada, eta pertsona honek sartu zuen sentsorea kaltzontzillotan, eta okurritu zitzaien, hori, barruko arropa adimendua, sortzen, ez? <laughs> Zer da? Ba, sentsore hori, jarri beharrean kamara batean, jartzen dute ekulero eta kaltzontzillotan. Eta orduan, hidrogenoa neurtzen dute, jendeak botatzen dituen puzkerretan. Literal, <laughs> bai? Orduan, egin zuten entsegu txiki bat, 38 parte hartzailerekin, ez? Horieri, sentsore hau, barruko arropan jarri zieten, eta bueno, datu batzuk emango dizkizuet, ez? Bota, bota, bai. Interesgarria diena, mediaz, 32 puzker botatzen zituzten egunean. Neri ikaragarri pila iruditu zait. Neri ere bai, asko dira 32, ez da? Ba, barrun asko jandakoak izango ziren, ba. <laughs> Minimoa lau. Minimoa lau, egunean, maksimoa 59. Guau! Eta gero, ematen zieten, fibra altua daukaten gominola batzuk, eta hor bai ikusten zuten korrelazio bat, ez? Fibra gehiago jaten zutenak, puzker gehiago botatzen zituztela. Bai? Claro, ikerketa limitatua da. Ze azkenean, 38 parte hartzaile besterik, zuten parte hartu. Orduan, hauek egin dutena izan da sortu gauza bat deitzen dena, proiektua deitzen dela Human Flatus Atlas. Hau da, giza puzkerren atlasa. Atlasa. Bai? Orduan, nahi dute ikerketa pila bat handitu, biosentsoreak, eman jende pila bateri, eta ikusi, bueno, puzkerren maiztasuna, osaera nola aldatzen dan, adina, dietaren arabera. Bai? Bale, beraiek esaten dute, claro, guk ezagutzen dugu kolesterol maila zenbatekoa izan behar duen, ez? Hor tartea. Badakigu glukosa maila zenbatekoa izan behar duen. Badakigu bihotz tauparen maiztasuna zein dan normala, zein ez da normala. Baina badakigu zer den puzker kopuru normala eta zein ez den puzker kopuru ez normala. Bai, egia esan ez, noski. A ber, galdera burutsua da, orduan, claro. <laughs> Beraiek, hori probatzeko, egingo dutena da, hori, Human Flatus Atlas hori martxan jarri, ja banatu dituzte, 800 biosentsore, eskatzen diete bolondresei gutxienez 3 egun eta 30 egun, ukitzea eta maksimo 30 egun. Bakarrik kendu dezakete, bueno, esaten dute dutxa hartzeko, baina suposatzen dut komunera joateko ere <laughs> kendu dezaketela. Eta, bueno, a ber ze emaitzak lortzen dituzten, espero beharko ditugu. Nik irakurri dut hemen gauza bat, oso barregarria iruditu zaidana, arazoetako bat, bo, ez dela sentsorea, deserosoa dela, jendea, partaideak, eroso omen daude, arazoa dela, ahaztuta batzuetan <laughs> garbigai ura botatzen duzula, barruko arropa sentsorearekin, eta orduan, izorratu egin daitekela. Bai. Izan daiteke arazo handi, larri bat. Neri grazia egin dit, lehenengo ikerketa horretan oinarriturik zehaztu dituztela hiru talde bezala, ez? Puskera asko botatzen dituztenak eta deitzen diote, lehen esan duzuen bezala, babarrun asko jaten dituztenak, hori jarri dietela titulo bezala. Gero batzuk lizerik eta zen daukatenak. Oh. Ah, begira. Horiek ez dute ia puskerrik botatzen. Eta gero daudenak hidrogeno hiperekoizleak. Eta beraiek esaten dute, uste dutela hidrogeno hiperekoizleak diela normalak, pertsona normalak. Baina, claro, horretarako behar dute, ba, ikerketa gehiago handitu ikusteko be normaltasuna hor non dagoen, ez? Beti bezala normaltasuna, ba, relatiboa da. Aizu, hirugarren taldeko pertsona horiek, egon daitezke etxean, sofan botata eta galdetzen diozu zer ari zara egiten eta hiperekoizten ari naiz. Baina, zoragarria. Bakoitzak interpretatzeko nahi duen Nahi duen bezala hori, ez, bai. Hiperekoizten. Bai, nik esan genuen, zer, zertan? Oso interesgarria, izortze oso bitxia. Bai, oso. Ikerketa hau. Bai. Ba, eskerrik asko gurera ekartzeagatik noski hiru gaiak hiruak izan direlako oso interesgarriak, baino aizu ba barrez amaitu dugu gaurko ikasgaia. Bai. Hurrengora arte, Izortze. Bai, ondo segi, asteburu on. Aio. Ez da inoiz inor etorri eta eseri zaite. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. I could be the twist, the one to make you stop. The icing on your cake, the cherry on the top. It's heaven in my heart, and we could find you some space. I could be the world to you, the missing piece, the extra sentimental kind of chemistry. Yolanda Bustillo, abeslari eta aktorea. Ahotsa eta gorputza, testua eta mugimendua, antzerkia eta dantza, bikote ederra guztiak, elkar elikatzen dutenak. Oholtza baten gainean jartzen den edozein interpreterentzat, bietan trebea izatea dohain bat da. Aukera asko eskaintzen ditu, eta Yolandak badu horretatik. Saturday night and the rest of your life, anyone with a heart would agree. It's so easy. Izan ere, formakuntza handia jaso du antzerki nahiz ahotsean, eta antzerki eta arte eszenikoetako graduondoa burutu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean 2006an. 1988 eta 2013 urteetan berriz, Gaitzerdi Teatroko kide izan zen, bere produkzio gehienetan parte hartuz. Ikasitako guztia gainera gainontzekoei zabaltzen saiatzen da. 1999. urtetik antzerki eskolak ematen aritu baita. Bilbo, Artebi, Bilbao Eszena, Sasoiko edota Kabian. Ahots edota kantu eskolak ere eman dituelarik. In love, so come give me a call and we'll fall. Horrez gain, 2019tik Kamerino Teatro Antzerki Amateur konpainiaren zuzendaria da. Kabiatik 2023an sortua eta 2023tik Bilboko Entsantxeko Masa Koralaren eszena zuzendari ere badabil. 2006tik Kabia, Bilboko antzerki ikerkuntzarako konpainiaren sortzaileetako bat da. Eta bertan hainbat proiektutan aritu da abeslari edota aktore lanetan. Lavinia, Alas edo Hegoak, Alicia después de Alicia. Kabiarekin hainbat sari jasotakoa da eta azken urteetan Eba Guerreroren dantza konpainian lanean dihardu. Bertan musika konposizio eta interpretazioa burutu du hainbat lanetan. Gorpuztun, Tierra de Nadie eta orain gutxi estreinaturiko Hasta el último baile. In love,. Azken hau, dantza garaikide ikuskizuna da, zuzeneko musika eta testuak dituena. Testu hauek ere Ebarekin batera Yolandak idatzi ditu, eta lanak denboraren iragaiteaz hitz egiten du, gorputzaren transformazioaz, ausentzia eta oroitzapenez. Lan honi buruz eta Yolandari buruz gehiago jakiteko parada izango dugu jarraian. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Yolanda Bustillo. Egun on, Yolanda. Egun on, zer moduz? <laughs> Gu ondo gaude, espero dugu zu ondo egotea, baina bigarren kafeko galdera ofizialak egin behar dizkizut, eta orduan ondo egotetik urduri egotera pasako zara. Bueno, bueno. <laughs> Nik bi galdera egingo ditut eta zuk aukeratuko behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da. Imaginatu etortzen dela zinema zuzendari bat, eta esaten dizu, Yolanda, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu guzti guztia, jaio zinenetik orain arte. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero horrela pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizukeen izatea zure funerala, zure hileta. Beraz, esan bezala, nik bi galderak bota ditut eta zuk aukeratu behar duzu. Nahiago duzun erantzun, pelikularena edo funeralarena? Funeralarena. Begira. Ausarta! Ausarta! Ba, bota, bota. Bai, beti pentsatu egin dut honen inguruan egia esan. Ze, bueno, ba, funeraletara joaten gara, zoritxarrez, eta han gertatzen dena, ba, jo, ba, batzuetan ez zaizu gustatzen. Ez dakit, ba, ni adibidez ez naiz kristaua, orduan nire funerala izan beharko litzateke beste motatakoa. Izan beharko litzateke, ba, jai bat bezala. Musika egotea, gustatuko litzaidake, kantak egotea, janaria, edaria, ez dakit, ba, beste motatako <laughs> funerala izatea. Ez, bakarrik negar egiteko, baizik eta ere, ba, nire inguruan edo niri buruz gauza gogoratzeko eta jendeak prozesu horretan, ba, nahi duena komentatzeko eta bitartean, ba, edaria, janariak eta ere, ba, hor, eskuragarri egoteko. Ze ona, oso interesgarria eta apuntatu egiten dugu. <laughs> Gainera gustatu zait esan duela Yolandak, hitz egin dut honen inguruan. Baditugu gure gonbidatuen artean horrela bi talde, batzuk esaten dute, <laughs> ui, nik ez dut hileten inguruan hitz egin nahi, eta beste batzuk esaten digute, ah, ba, bai, komentatu dugu. Beraz, apuntatuta, orain galdera <laughs> serioagoak egingo ditu Yolandak. <laughs> Yolanda, ni pixkat galdetu nahiko nizuke zure formakuntzari buruz, ezta? Formakuntza handia jaso duzu bai ahotsean, bai antzerkian, eta pixka bat ikusi nahiko nuke zuk hainbeste jaso duzu eta orain ere klaseak ematen ari zara, orduan nola bideratzen duzun ere, orain ere ikasitako hori guztia zure ikasleekin? Galdera ona, ba, ez dakit nola bideratzen dudan egia esan, ze jo, pertsonaren arabera erabiltzen dituzu, ba, dauzkazun tresnak, ez da? Normalean, nik bai egiten dut halako bidaiatxo bat, pertsonekin, beti eskatzen diet material bat ekartzea eskoletara, edo testu bat edo kanta bat, eta orduan nire proposamena beti izaten da, ahots hori, nik entzuten dudan ahots hori, ahalik eta gehien askatzea. Osea, bilatu behar dugu bide libre bat ahotsa, gorputzetik ateratzeko eta ahots horrek, ba, askatasunaren bitartez, ba, bere lana egin ahal izateko, ez da? Ze polita, begira. Eta esan dut, ez da, Kabia konpainiarekin 2006tik oker ez banago, ez? Sortu zenetik hor zabiltza, zer da zuretzat Kabia? Claro, hasieratik zaude hor, ez? Urte hauetan guztietan bertan, konta iguzu pixka bat bertako esperientzia zuretzat. Bai, ba, beitu, Kabia sortu zen, ba, ikerkuntza gune bat moduan, eta, bueno, ba, hasieratik hona, ba, beitu zenbat urte pasa diren. Baina niretzako oso interesgarria izan zen, Kabiako lehenengo urteetan nik aurkitu nuela nire ahotsa. Hori izan zen niretzako, osea, puntu oso, oso garrantzitsua nire ibilbidean, aktore moduan, ze momentu batean, ba, sortu genuen ikuskizun bat, Decir lluvia y que llueva, euria esan eta euria erortzea, eta ikuskizun horretan, ba, nahasten genuen apurtxu bat, ba, gorputzaren adierazpena, testuak eta kantua zuzenean. Orduan, hiru aktoreen artean, ba, zuzenean abesten genuen. Eta egon ginen lan egiten Xabier Adrianekin, ba, apurtxu bat, ba, guk sortzen genituen kantak eta soinuak inprobisatutako sistema batekin, ba, berak partitura batean jarri zituen material guzti horiek, ezta? Eta orduan ikuskizunean zehar, ba, guk zuzenean abesten genuen. Ta hori niretzako izan zen, ba, momentu zoragarria, ba, aurkitu nuela oso ahots ona nuela abesteko, eta guztiz erabilgarria zela nire ibilbidean ere, ezta? Ze polita iruditzen zaidan esan duzunean, ez? Nire ahotsa topatu nuen, ez? Ez? Batzuetan akaso hor gabiltza, baino ez dugu, eta oso polita iruditzen zait. Aipatu duzu gorputza, ahotsa, antzezpena. Eba Guerrero aipatu dut, ezta, bere azken proiektuetan hortan zabiltzalako, eta hor ere, ba, guztia erabiltzen duzu, ezta, gorputza, testuak ere sortu dituzu azken lanean. Kontaidazu pixka bat Eba Guerrerorekin lan egitea, zer den edo nola sortzen duzuen lan bakoitza agian ezberdina izan da, gorpuztu, hasta el último baile, azken hau. Kontaiguzu pixka lehenengo biena eta gero sartuko gara azken proiektu honetan. Bai, beitu, gorpuztun adibidez, nik ordezkapena egin nuen, egia esan, eta hor sartu nintzen, pentsatuz, ba, gauza puntuala izango litzatekeela, eta azkenean, ba, jarraitu nuen proiektuan antzesten, eta justo orain dela aste betea, ba, egin genuen nerabeentzat emanaldi bat gorpuzturekin. Osea, imaginatu hasieratik. Baina, beitu, niretzat oso interesgarria da, Ebarekin lan egiterakoan askatasun handia ematen dizula. Ikertzailea da, orduan berari gustatzen zaizkio, ba, prozesu luzeak, eta prozesu horien bitartez, ba, jo, guk poliki-poliki topatzen dugu gure materiala. Nik nire materiala ikuskizun guztietan, bai Tierra de Nadien, bai honetan, ba, inprobisaketen bitartez, lan ezberdinen bitartez, ba, hasten gara, jo, apurtxo bat materiala sortzen, ezta? Testuak, pertsonaiak, holako materiala. Eta gero material hori, ba, taula gainean jartzen da eta apurtxo bat depuratu egiten da, ezta? Ordenean jartzen da, gauza batzuk desestatzen dira, beste batzuk geratzen dira, hor ikuskizunean zehar, baina beste modu batean botata. Ba, holakoa izaten da Eba Guerrerorekin egiten dugun lana. Osea, hartu eman handia dago eta askatasun handia daukazu, zeure bizipenetik sortzeko. Ze polita. Aipatu dugu hasta el último baile, ezta, da azken lan hau, eta honek zahartzaroaz hitz egiten du eta ze arrasto geratzen diren, ez, gure gorputzean, gure areiman, gure memorian esan duzu askatasun handiarekin egindako lana izan dela eta testuak ere zuk idatzi dituzu Ebarekin batera. Nola izan da, aipatu duzu pixka bat, baino eroso sentitu zara esan duzu, ez, zure bizipenetatik eta edo uzten dizuela, ez, Ebak kasu horretan horrela sortzen, gustora erosoa izan da gai honi buruz hitz egitea edo nola izan da? Erosoa izan da eta polita, ze azken finean, bakoitzak bere bizitzaren materialak erabili ditu. Argazkiak, familiako gogorapenak, haurtzaroko bizipenak ere, osea, oso prozesu emotiboa izan da, zentzu batean ere, ze, claro, zure material pertsonala atera da, taula gainean, ez da? Eta niretzako ez da bakarrik antzestea, baizik eta zerbait pertsonala zurekin izatea, eszena gainean, ez da? Begira, hor agian, ez, stream bidez ikusten gaituztenek ikusten dute lan honen zatitxo bat, eta oholtzan, ez da, zaudete Aiala Etxegarai, bera da dantza edo gorputz, bueno, ez dakit, ez, zuk azalduko duzu pixka bat, Amaia Santa Maria ere aldamenean duzu, eta zu hiruok oholtza gainean. Konta iguzu pixka bat bakoitzaren, bai, papera, igual hobeto. Nire ikuspuntutik guztiona da paper berbera, baina tresna ezberdinak erabiliz. Osea, guztiok pasa, osea, guztiok bizi ditugu esperientzia berdinak, baina claro, bai koreografoa izanda, ba, berak esperientzia guzti horiek gorputzaren bitartez adierazten ditu. Eta ba, Amaia Santa Mariaren kasuan gauza bera da, osea, berak kriston lana egin du musika sortzen, eta orduan, ba, claro, ditugun materiala berbera da eta hasiera puntua berbera izan da, baina bakoitzak bere tresnekin adierazten du. Ze proposamen berezi eta polita iruditzen zait, ez? Ze batzuetan hori, iruditzen zait oso ederra esan duzuna, bakoitzak bere tresnarekin, ez da bate gorputzetik, besteak ahots edo testutik, besteak musikatik, ez, ze ederra bakoitzak bere espresio modu horretatik, ez? Osotasun horretara edo bidaia egitea. Bai, eta gero zubiak eraikitzen dira hor gure disiplinen artean, ez da? Ze ni batzuetan hurbiltzen naiz Amaiaren hizkuntzara, ze abesten dudalako ikuskizunean ere apurtxu bat, eta gero, ba, claro, Aialak ere, ba, hurbiltzen zaigu gurera, ez da? Orduan oso lan polita da. Alde horretat, bueno, alde guztietatik, ez da? Baina hori bereziki neuri oso polita iruditzen zait. Bai. Hizkuntza ezberdinekin, ba, gai bati buruz hausnartzea, ez da? Hori da, eta zuk esaten zenuena, zubia eta azkenean denen arteko elkarra edo harremantze modu hori, ez? Bizitzan ere elkartu eta harremantzen gara, batzuk besteak ahal duen edo daukan tresna horretatik, ze polita. Aipatu duzu duela gutxi gorpuzturekin gazteekin edo emanaldia izan zenutela, eta oker ez banago lan hauekin eta Ebak ere nahi izaten duena da, ikuskizun bat eskaintzeaz gain, batzuetan publikoarekin ere harremana izaten duzue edo nolako lanak egiten dituzue edo nolakoa da kasu honetan, hasta el último bailerekin. Bueno, hasta el último bailerekin, jo, oso berezia izan da, elkarrizketa pilo bat egin genituela emakume zahar edo, bueno, ba, adin horretan dauden emakumeekin. Eta, jo, hunkigarria izan da ze, jo, batzuek kontatzen dituzten bizipenak, oso gogorrak dira eta sakonak eta galerak izan dituzte, bizitza gogorrak izan dituzte, ezta? Eta ez guztietan, baina batzuetan parte hartu genuen elkarrizketa horietan eta jo, niretzako hori izan zen, osea, prozesuaren oso momentu polita, ze azkenean gorputz horiek ikusten dituzu zure aurrean ere, ezta? Eta hori azken finean material bihurtzen da zuretzako, eszena gainean zaudenean, ze etortzen zaizkizu burura, ba, elkarrizketa guzti horiek, gorputz guzti horiek, aurpegi guzti horiek, ezta? Eta ezagunak dira, ez dira hor kanpoan daudenak, baizik eta zurekin hizketan egon direnak, ezta? Ze polita, eta horrela, hurrengo emanaldiei begira ere horrelako proposamena egingo duzue edo kasuan kasuko. Aipatuko ditugu martxoaren 18an Deferian izango zarete. Bai. 27an, Antzerkiaren nazioarteko egunean berriz Leioan egongo zarete, eta apirilaren 12an Galdakaon, eta maiatzaren 15ean Santurtzin. Eta oker ez banago, Tierra de Nadierekin ere baduzue apirilaren 5ean Lasarten emanaldi bat, eta Gorpuzturekin, urrirako ere baten bat topatu nuen. Bai. Orduan, bueno, emanaldiak egiten ari zarete, ezta? Bai, poliki-poliki, bueno, estrenaldia azaroan izan zen, 2025eko azaroan, baina gero, ba, bagenekien bira hasiko litzatekeela justo otsailean, eta hortik aurrera, ba, emanaldi ezberdinak ditugu, eta batzuetan 3 ikuskizuneko emanaldiak daude igual aste berdinean, eta hori, ba, apur bat zorak, erotzen zaizu apurtxu bat, ezta? Baina, bueno, azkenean, beitu, nik ere, onartzen dut, Egiten dudan guztia taula gainean, gorputzean bertan daukadala gordeta. Eta hori etortzen zaizu berriro, osea, gorputzak memoria dauka eta horretan gauza guztiak gordeta daude eta behar dituzunean, ba, eskuragarri dituzu ere. Orduan, ba, beldurrik gabe. <laughs> Egia da bai konfiantza izan behar dugula, ez? Norberaren buru eta gorputz horretan, ze egia da zuk esan duzun bezala memoria duela eta hortxe, ez? Jartzen zarenean berriz zup atera egiten da. Bai. Yolanda, zuk emanaldien aurretik baduzu ohituraren bat edo ze prestaketa edo beroketa lan egiten duzu? Adibidez, hasta el último baileren aurretik. Beitu, niri beti gustatzen zait, gorputza apurtxu bat berotzea, mugimenduekin edo, bueno, behar dudanarekin egun horretan bertan, ze, claro, egunak, egunez egun ezberdin zaude, ezta? Orduan, gorputza berotu, apurtxu bat, mugitu, ez dakit zer, ez dakit nor, ahotsa berotu, oso garrantzitsua, ahotsa ondo berotu, ariketa txiki eta sinple batzuk egin, baina, bueno, ba, ahotsa zurera ekartzeko, ze segun eta zein ordutan edo zein egunean den, ba, bueno, ahotsa, ba, modu ezberdinean dago. Eta gero saiatzen naiz beti, ba, ditudan testuak, osea, testuren bat, ditudan testuetatik bat hartzea eta egitea. Eszena hori, ze nik eszenak ditut testuekin pertsonai moduan, orduan, ba, hartzen dut bat eta pasatzen dut. Eszena hori, batzutan eszenarioa, ba, iluntasunean dagoenean, ze hori gustatzen zait, ja, jende guztia kanpoan dagoenean, ja, teknikariak, joan da, Aiala bere gauzak egiten, Amaia bere gauzak ere, eta nik, isiltasun eta iluntasun horretan, ba, egiten dut apurtxu bat zeozer, eta ja, banoa, besteekin. Ze polita kontzentratzeko modua izango da, aski edo zuk, ez, konektatzeko pertsonaia horrekin edo dena delakoarekin. Esan dut klaseak ematen dituzu, Kabiarekin ere jarraitzen duzu beste talde batzuekin. Eskuartean horrela proiektu berriren bat edo aurre ikusten duzu edo baduzu? Momentuz ez, baina nik badakit, Kabiarekin, probablemente <laughs> izango dugula, bueno, ari gara ja pentsatzen hurrengo ikuskizunaz, ezta? Orduan, orain arte egon gara beste lan batekin, baina nik uste dut datorren urtean ja hasiko garela beste bat sortzen. Orduan, bueno, ba, ideiak agertzen dira hortik, zeozer pentsatzen ari gara, bueno, azkenean geuk ere Kabian prozesu luzeak egiten ditugu ikuskizun bat estrenatu arte, osea, ezin dugu ekoiztu hain azkar. Zergatik, ba, jo, ikerketa bat dagoelako beti lotuta ikuskizun batekin, ezta? Ebak egiten duen moduan, ba, bere ikuskizunekin, ze hor, badaukagu apurtxu bat bide paraleloa, ezta? Osea, berak bere, igual koreografia mundutik eta guk antzerki mundutik, baina hor, lan egiteko moduak parejoak dira, ezta? Orduan, ba bai, zeo zer dago eta aurrera begira zeo zer egongo da, baina momentuz, ui, apurtxu bat, egosten ari gara hori dana. Bueno, ba, egosi eta ja behin kozinatuta dagoenean jakingo dugu edo izango dugu horren berri eta hemen ere emango dugu. Amaitzeko, Yolanda, gonbidatu gure ikusleak, ui, ikusleak, entzuleak, <laughs> zuen hasta el último baile ez dadila izan azkena, jakina, baina proiektu hori ikustera, Leioan esan dugu martxoaren 27an eta de feria aurretik, baina gonbidatu gaitzazu. <laughs> Bai, bai, gonbidatzen zaituztet, ikuskizuna ikusteko. Oso lan berezia delako, hunkigarria da eta gauza bereziak aurkituko dituzue ikuskizun horretan. Gauza oso sutilak batzuetan, baina hunkigarriak ere. Ba horrekin geratuko gara, hunkitzea, ez, bada artearen eta antzerki edo dantzaren doaietako bat edo gaitasunetako bat, eta hunkitzen jarraitu ezazue, eta gu saiatuko gara horrelako lanak ere ikusten eta hunkitzen. Eskerrik asko, Yolanda. Eskerrik asko zuei. Naiz Irratia,. Zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio, kamionetan sartuta. Ez. Ilusio guzti denak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Falling in love with you. Tell me, am I wrong? While your other love's out there, cheating and lying, stepping all over you, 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 you. The world's going crazy. I'm about ya. Giro lasaian, ari ginen hizketan eta bapatean jarri dugu BTS-en Am I Wrong abesti hau eta ez dakit sua piztu zaigu barruan, indartsu sentitzen gara eta kontuz borrokarako prestatzen ari naiz eta. Eta BTS entzuten ari gara, beraz, hementxe daukagu Aiora Mujika, egun on. Egun on. Bada abesti hau horrela indartsua, potentea. Bai, bueno, nei asko gustatzen zaiten abesti bat da, bai, erritmo aldetikan, eta bueno, nei abesti honekin gertatu zitzaiten BTS-ekin behin baino gehiagotan gertatu zaitena, dala abesti bat entzuten jarri eta, oh, ze polita, ze ritmo, ze gustagarria. Jarriko naiz behidatzen, a ber, letrak zer esaten duen, edo testu inguru pixka bat gehiago. Eta justu abesti honekin gertatu zitzaiten hoi, ez? Ba, letra irakurtzen hasi eta testu inguruak eraman nindula gauza interesanteetara, eta pixkat hori kontatzeko asmotan nator gaur. Zoragarri. Are you ready for this? Are you ready for this? No, I'm not. 그래 마니가 미친 걸 미친 세상에 미친 게 미친 걸 오천사방이. Are you ready? Galdetu dute oraintxe bertan, prest al zaudete eta gu prest gaude. Hori da ulertzen dudan bakarra abestitik noski. Bai, nik ere bai, egia esan, eh? Ingelesezko esaldi soltenen bat sartzen baldin badute, hori da ulertzen dudana, beraz eskerrak Aiora etorri den kontatzera. Zer dago abesti honen atzean? Ez, ba, hasierako esaldiak ere ingelesez dira, eh? Osea, mundua zoratzen ari da, ez? Eta bakoitza bere zilborrari begira dago, zuri zer iruditzen zaizu. Pixkat hola, hasten da abestia eta hortik dijoa, ez? Ba, justu, 2016garren urten ateratako, abesti bat da, Wings izeneko albumen. Eta, bueno, ba, testu inguru pixkat emateagatikan, ez dakit zehazki horri buruz egina dan edo ez, baino bazan, protesta testu inguru bat Hego Korean, ba, garai hartako presidentearen ingurun, ba, zeudelako korrupzio kasu batzuk, eta bazegon halako ezinegon bat, ez? Park Geun-hye zan garaiko presidentea, ez dakit gogoratuko dezuten Spring Day-ri buruz hitz egin nun saioan, ferri bati buruzko, ferri baten istripua aipatu nun, zen berrehun eta piko pertsona hil ziala eta hola, Park Geun-hye zan garai hartako presidentea, eta hor ere egon zian ustelkeria eta korrupzio kasuak ferri horren istripuaren inguruan, orduan, hori 2014en izan zan, hau 2016koa da, baina bueno, gobernu hori zegon eta orduan bazeuden korrupzio kasu hainbat ateratzen, ez? Eta hori, abestiak esaten du, oi, mundua zoratzen ari da, eta bakoitza gure zilborrari begira, gainera koreografia egiterakoan askotan egiten dute baita ere mugikorrari begira egoteko keinua, eta galdera hori, ez? Eta zuri ze iruditzen zaizu. Eta bueno, hauxe, aurreko saioan ere protestei buruz hitz egin nun baita ere gainera justu beste presidente baten aurkako protestak eta beste presidente baten kargu gabetzeari buruz, eta abesti honen inguruan beidatzen hasitakon esan bezala, Ba, letrak askoz ere gauza gehiago esaten ditu, eta badaude easter eggs edo esaten dan gauza txikitxoak baita, ba, igual erreferentzia oso zehatzak ulertu beharko zenituzketenak. Ez naiz sartuko hortan, YouTubeen bideo bat egin nun abesti honi buruz aipatzen gauzatxo horiek guztiak, baino jun nahi dut presidentearen zati hortara, ez? Ba, justu presidentearen aurkako borroka edo mugimendu horren zatira, ze abesti hau edo album hau atera eta handikan hilabete batzutara, hau da, abestia ez da horri buruz, baino justu garai berdintsuan gertatu zan, eta nik horregatikan deskubritu nun hau albumari buruz irakurtzen jarri nintzanen. Bueno, ba, gertatu zan, garaian Hego Koreak ezagutu zuen korrupzio kasu potentenetariko bat, eta azkenean, ba, Park Geun-hye, emakume hau, presidente hau kargu gabetzera eraman zuen korrupzio kasu oso potentea. Vale. Ze izan zan korrupzio kasu hau edo nola izan zan? Bueno, korrupzio kasu honi begiratzen jarri ezkeo, Park Geun-hye eta bere politikari lagunak aurkitzeaz aparte, agertzen zan baita ere beste emakume bat, beste pertsona bat, Choi Soon-sil izena duna, bere oso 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 gertuko pertsona bat bezala, baina ez politikaria, ez halako eremutakoa, hau da, agertzen zan saltsa guztiaren ere erdian, inolako kargu publikoa izan gabe ez ezer baizik eta bere oso oso laguna, eta agertzen zan, ba, emakume honek izugarrizko influentzia izan zuela presidentearengan. Hau da, emakume honek akzesoa zeukala estatu dokumentu pribatuetara, presidenteak ematen zituen hitzaldiak moldatzen zitula bere interesen arabera, eta sekulako irabaziak izan zitula bide hortatikan, ez? Esaten dana, ba, nolabait manipulatzen ari zala presidentea, Choi Soon-sil delako hau. Bale. Zein da emakume hau eta nola iristen da puntu hortara? Hemen dator historia kuriosoa. 1974an, urte batzuk lehenago, Park Geun-hye presidente hau haurra zenean, bere aita zan orduko Hego Koreako burua. Ez dakit oso legitimo ote zan, esango nuke ezetz, agintean zegoen pertsona zan garai hartan. Bale. Bere aurkako hainbat eraso jasan zituen, eta eraso hoitako baten, bera ez, bere emaztea hil zuten. Hau da, Park Geun-hyeren ama. Orduan, oso kolpe gogorra izan zan bai gizonantzako, bai alabarentzako, sekulako dolua, eta dolu horren erdian, agertu zan gizon bat, esanez, ba, Park Geun-hye honen aitari, garaiko aginten zegoen pertsona honi, esanez, bere emaztearen espiritua agertu zitzaiola, eta bere emaztearen espirituak esan ziola bere egitekoa zala alaba hori zaintzea. Eta haur horren ongizatea bilatzea, eta orduan bera hortarako zegola. Doluak epaitzea ez dago ondo. Hori aldez aurretik esango dut, baino pixka bat beldurra ematen dit, eske ametxetan agertu zait hau eta esan dit hau egin behar dudala, ze Mileik erabiltzen du hori bera baita ere, eta bere hildako txakurra eta bere ez dakit zein agertu zitzaiola esanez ametxetan berak izan behar duela presidentea eta uste dut, arriskutsua eta aitzaki arraroa. Choi Tae-min edo uste dut holako zerbait izena zula eta zan, ba, garaiko erlijio moduko bateko sekta buru bat. Eta azkenen, deitu izan diote Koreako Rasputin edo la, ez? Ba, izugarrizko influentzia izatera iritsi zalako orduan agintean zegoen gizon honengan, eta kontua da hori, ba, bi gizonak oso gertuko egin zian, bi alabak oso gertuko egin zian, eta emaztea hil eta handik 5 urtetara beste atentatu batean, beste eraso batean, bere barneko segurtasun pribatuko jendeak egin ziona agintean zegoen gizon honi, baina bueno, hori beste historia bada, hil zan azkenean, ez? Eta orduan, harreman hori, sekta buru honena bere alaba eta umezurtz geratu zan emakume hau gerora presidente bihurtu zana, ba oso oso estua bihurtu zan, ez? Eta hortik harreman hori urtetan zehar garatzen joan zan, 2016ko korrupzio kasu hontaraino. Claro, osea, ni jarri nintzen irakurtzen da, baina nola emakume hau gertukoa dala bere aita hil zenean etorri zalako txaman bat, esan, egin zitzaiten oso kuriosoa, oso berezia, eta gainera, horrekin ere, joan nintzen deskubritzen pixkat txamanismoak edo guzti horrek zenbaterainoko presentzia daukan. Korean, ez? Ez zuke Horixe esan behar nizun, iruditu zait gai bat badela ikertzen hasten zara, eta bat batean konturatzen zara, ba, zer egin dut nik azkeneko 40 minututan, ba, salto egin Wikipediako orritik orrira, eta horixe, txamanismoari buruz ikertzen amaitu. Bai, bueno, Wikipedia aipatu duzunez, euskarazko Wikipedia norbaitek irakurri nahi baldin badu Park Geun-hyeren korrupzio kasuaren inguruko artikulua, idatzi nun. Ba, azkenen hoi, ez, eske kontu hori izan zan, ni hasi nintzen BTS-en Am I Wrong abestia entzuten, eta, ui, ze polita eta, ui, zergatik egiten dute dantza hola, eta aber begiratuko dut hau, bukatu nun idazten, ba, 2016ko korrupzio kasu honen inguruan. Gustatzen zait hori pila bat, abiatzen zeala leku batetik eta ez dakizu nun bukatuko duzun. Neri ere bai. Eta batzutan gertatzen zait, egiten dudala, pentsatzen hasten naizenean, agian eserita nago autobusean. Eta hasten naiz pentsatzen, eta ideia batetik bestera egiten dut salto, eta asko gustatzen zait, aspaldi hontan ez dut egin, hori mindfulnessekin erlazionatuta dago. Gustatzen zait gero egitea atzerako Atzera buelta. Bai, pentsatzea. Ni zergatik ari naiz pentsatzen Kovacevic futbolaria zergatik daukat burua, ah bai, Kovacevic ikusi genuelako behin Chillida lekun, eta Chillida leku etorri zait ari nintzelako pentsatzen museoen mundu egunean, eta gustatzen zait egitea atzera buelta, uste dut ariketa interesgarria dela lantzeko memoria. Ba honekin hori, iritsi nintzen istorio hontara, geratu nintzen flipatuta, ba, zenbaterainoko sartuta dagoen hori, txamanak edo sineste horiek, politikaren zentroraino iristeaino, eta kontua da pixkat, gerturatzen baldin bazea Koreako kulturara, txamanismoa oso oso presente dagoen zerbait dala. Osea, ikusi detenagatik, badago korear txamanismoa deitutako erlijio zahar bat, ez? Ba, aspaldi aspalditik dagoena Korean presente, de hecho, herrialdearen mito fundazionala dator hortik baita ere. Baina aparte, hortaz aparte, ez, erlijio moduko horretaz aparte, bai ikusten da gaur egun ere repunte bat bezala daukala txamanismo modernoago batek, ez? Ba, YouTube bidez egiten dituztenak gauzak, eta sare sozialetan daudenak, eta ikusten dut oso ohikoa izaten dela, ba, jende gaztearen artean ere ordubeteko sesio bat ordaintzea, ba, tarota begiratzea nijoa, edo txamanarengana nijoa, ikustea ber ze kontatzen diten nere etorkizunari buruz, edo antza oso ohikoa dala baita haurdun dauden emakumeen kasuan, jutea, esateko beraiek ea ze izen jarri behar dioten umeari, ze izenak pisu handia daukala, izen bat izan edo bestea izan zure etorkizuna baldintzatzen arituko bazina bezala, ez? Izenak ematen duela izana, literalki. Eta hoi oso ohikoa izaten omen da. Eta beste praktika pila bat ikusi dut baita ere hausnarketa batzuk, ez? Ba, zergatik ote dan, de repente orain modan jarri dan zerbait, ba, txamanetara eta holakoetara jutea, hombre, ba, esaten dute ez egonkortasun garaietan, incertidumbre garaietan, denak bat da. faiatzen dizun garaian, ez daukazunean lan fijorik, ezin dezunean etxe bat erosi, dena ikusten dezunean ilun, magiagan sinesteak edo helduleku bat izateak laguntzen dula. Eta Hori ere asko gertatzen da gaixoekin, ba, bueno, batzuek ja hilzorian daudenean, ba, askotan, orduan hasten dira jainkoangan sinisten eta esaten duzu. Bueno, Bazpare. Bazpare, ba, zeozer baldin badao, ezta? Bai, bai. Ez baita, ez jakintasun garaietan heldu behar dioun, gauza fantastiko, fantastiko edo ez dakiguna benetan benetazkoa den gauza bati heltzen diogun, ba, nolabait gu ondo sentitzeko. Bai, eta hortikan ateratzen dira konspiranoia pila bat, eta pandemia garaian bizi izan genitun uste pila bat ere bai, ez, ez dakizunean, eta dena denean galduta egotea, ba, heltzen diozu edozeri, eta ba, ez dakit, txamanismoak ere hortik izango ote dun, eta, zentzu hontan ere, flipatu duten beste gauza bat izan da, hainbesterainoko zabalpena dauka, sortu dutela, bueno, plataforma digital horietako batean, otsailean, hasi zan, programa bat, beraien artean lehiatzen diran sukaldarienak bezala, reality programa moduko bat, txamanena, igarleena. Izena du, a ber, apuntatu dut, Battle of Fates. Patu lehia, ez dakit hola itzuli Hau da, dut. nik ikusiko nuken programa bat, eh? Baina Ze neri txamanismoa eta hau ere asko gustatzen zait, esaten dut. Bai, hau da, nik hau ikusiko nuke. MasterChef batean sukaldari onena nahi dute, eta Lehiaketa honetan. Battle of Fates. Battle of Fates, txaman onena. Bai, daude. Baina nola neurtzen duzu hori? Claro, daude 9 lehiakide, bakoitzak dauka bere anbitoa, ez? Ba, batzuk tarota erabiltzen dute, beste batzuk zenbaki bidez egiten dituzte igarpena, beste batzuk aurpegia irakurtzen dute, eta orduan, irabazten du, edo ideia behintzat da, etorkizuna edo ondoen asmatzen dun horrek. Baina, Nola egiten da hori? Ez dakit, baina fascinantea iruditu zaizuela badakit, biak jarri zate bilatzen. Ari naiz, osea, begira, eta hemen baina pila badira gainera. Bai, 49 dira. Baina. Bai, otsailean hasi zen. 10tik 8 izar ditu. Ah. Eske, espektakularra izan behar du. Nik ez dut ikusi oraindik. Agertu zitzaiten aurrekoan klip bat, nei oso gogorra egin zitzaiten, agertzen zan gizon heldu bat, eta parean zeukan, ba, igarle hoitako bat, ez? Eta antza, igarle txaman hau zegon gizon horren hildako emaztearen espirituak hartua, eta ba, negarrez eta esaten zion, ez, bueno, konez, ah, otoke, otoke, da hola egiten zion, bueno, tipiko, otoke da korear zerbait ikusten baldin baduzu geratzen zaizun espresioa. Ez, baina antza hori, ba, hildako emazteak hartu zuela bere gorputza eta gizonari esaten ziola lasai egoteko, ez zala bere errua, ez dakit zer, eta ostras, neri iruditu zait, alde batetikan iruditu zait fascinantea, kontzeptu bezala, ez? Battle of Fates, de zer demontre da hau eta nola. Disney Plusen dago ikusgai. Ez dut esan ze plataformatan, baina bai Disney Plusen dago. 10 atal daude, eta bueno, txundituta nago. Bai. Horregatikan ekarri dut, txondigarria dalako, eta, a ber, sukaldari saio baten, zer dagoen beste gauza bat baino goxoago ere subjetiboa da, ez? Claro, ba, hemen bai. ere subjetiboa izan daiteke zeinek asmatzen duen Neri hobeto. grazia egin dit, bilatu dudanean Battle of Fates, azaldu zaizkidala bi gauza. Bata programa eta bestea Star Wars. Bueno. Ez dakit zergatikan, Bueno. Star Warsen pelikula bat agertzen Igual zait, izen bere badu kartela. Battle of Ez, Fates pelikula batek. Ez, pelikula horrek justo izena du The Menace of... Ez dakit nola Bueno. ingelesez, baina la amenaza fantasma. Atal bakoitzeko deskribapena irakurtzen, ba, lehenengoa da pixka bat aurkezpena, ez? Eta Jurak aipatu duena, 49 direla, hantxe elkartu direla. Baina, hirugarren atala. Ezinezko galderen aurrean, ze patuaren irakurle izango da? Erantzun perfektua emateko gai? Bueno. Claro. Bai, eta ikusten dituzu trailerrak eta, claro, dena da, ah, nola asmatu du hori, nola egin du, ez dakit zer, eta claro, jendeak intentsitate handiz bizitzen, ez? Ba, bakoitza bere moduakin, eta egia da ere, irakurri detenagatik, txamanak tabu bat izan diala baita ere Korean historian zehar, eta jendeak gordetzen zula txaman izate hori, gaina, antza gehiengo handi bat emakumezko figurak izan omen dira, eta emakume batetik bestera pasatakoak, eta holako zerbait, uste dut. Ez dakit, ez dut gehiegi ikertu ez da ere, baina bai tabu baten barruan bezala egon izan diala, eta Battle of Fates honek badauka tabua apurtzera goaz, eta pues hau egitera goaz, azkenen hori, ba, azken urtetan ere modan jarri dan zerbait da gazteen artean, eta hori oso ohikoa izaten dala, de, ah, ba, joango gea tarota konsultatzera. Daude kalean gelatxo modukoak, plastiko telazko holako kubikuloak, ez? Eta holakoetan egon daitezke, edo bakoitzak bere areto bat eduki dezake, baina bai da ikusten duzun zerbait. Eta ez dakit honi lotuta edo antzeko zerbait bezala, bai esango nuke, Koreara baldin bazoaz bidaian, ohiko gauzetako bat esaten dizutena izaten da, kalean norbait gerturatzen baldin bazaizu, zerbait galdetzen, zerbait eskatzen, ez fiatu, sekta batekoak dira. Guau. Oso ohikoak izaten dialako, eta true crime eta holako gauzen inguruko podcastak edo bideoak egiten dituzten jendea jarraitzen baldin badezu, pixka bat ohikoetatik kanpo ateratzen dana, Koreako holako pila bat kontatzen dituzte, ez? Ba, txaman baten inguruan bildutako ez dakit zenbat mila pertsonen kasuak eta holakoak, orduan. Badago hor. Opa. Ze arriskutsu, puntu arriskutsu hori ikusten diot guain, telebistan hau jende askok jarraitzen balin badu eta murgiltzen balin bazara, agian gehiegi eta helduleku gisa erabiltzen balin baduzu, helduleku beharrean oinarri gisa, ba, agian arriskutsua izan daiteke. Bai. Bai. A ber, nik hori, osea, programa hau bera izan da hain lol, hemengo ikuspuntutik behintzat, ez, agertu eta baino nola zer, sekulako kuriositatea pizten dizula eta gainera oso teatralizatua da dena. Bueno, noski claro. telebista saio bat da. Bai, eta aparte, igarle baten figura edo askotan daukagu oso teatralizatua, ez, esan dit, espirituak, eta beste. Ta, jo, jende asko dago hortan sinesten duna. Ni oso eszeptika naiz gauza guzti horiekin, baina badago jendea sinesten duna benetan eta baldintzatzen diona asko bizitza. Orduan ez dakit nola tratatuko zuten hau ere ez Disney Pluseko lehiaketa reality hontan, baino ikusten dugu noraino iristen dan, hau da, aurreko presidente baten kargu gabetzea gertatu zan, eta txamanismoa zegon involukratuta guzti honetan. Horregatik da nola oso dena zeharkatzen dun zerbait dan, ez? Ba, bai ohikotasuneko galdetuko dio ze izen jarri nere semeari, baina eske da hori, presidentea baldintzatu dezakeen figura bat ere izan daiteke, eta K-pop munduan ere azken urteetan polemikoak izan diren zenbait gaietan, ba, bueno, badaudelako dramak K-popeko industriaren baitan, egon da baita ere txamanen bat oso presente, ez? Ba, zergatik egin zuen, zergatik hartu zuen erabaki hau pertsona honek, eta ikusten dituzu ateratzen dituztela WhatsApp, Kakaoko beraien konversazioak, eta da bere txamanarekin hitz egiten, txamanak esaten diola, ez, orain da oso momentu ona, zeren eta ez dakit zer, hau egin beharko zenuke, eta tal, benetako influentzia bat dagola politikan, ekonomian, pertsona hauena. Neri gogoratu zait justo komiki bat, 20th Century Boys, ez dakit ezagutzen duzuten, ez duzute ezagutzen, bueno, ba, historia honetan kontua da, ba, protagonistak deskubritzen dutela sekta bat dagoela, eta sekta horrek lortu nahi duela munduaren boterea, izan nahi duela munduko errege sekta horren buruak. Eta historia hori gogoratu zait, ez dakit ze ba, komikiarekin ere baduelako lotura zertxo bait. Bai. Bueno, aizu, ba, zuk batzuetan erabakiak hartzeko algoritmoan oinarritzen gara, algoritmoak esaten digun igandea arratsaldeko 8:00 ordu ona dela, ba hemen oinarritu beharrean horretan, ba, txaman bati galdetu eta ber txamanak zer esaten duen. Zebitxe, oso interesgarria, Aiora. Bai, ez kuriosoa, gaurkoa, aspektu askotan. Bai. Galdera bat egin behar dizut. A ber. Arirangen inguruan. Bai. 6 egun, 17 ordu, 2 minutu eta 29 segundo. Bai. Ez dut inoiz ikusi, hau, hemen erabiltzen dugun plataforma batean, jartzen du, atzerako Ah, jartzen, bale, hori ikusten ari zea, bai. Datorren ostiralean ateratzen da. Oso urduri gaude. Justu, gaur gaina atera da informazio dexente, osea, aurreko denboraldiak ez, osea, album bat atera aurreko garaiak beti izaten dira, ba, gauzatxoak ateratzen joten dira, eta bueno, ba, kasu hontan, nahiko kurioso izan da nola gauza gutxi jundian ateratzen ohituak gauden modutikan ezberdin, ez? Eta justu gaur izan da esnatu eta sartu sareetara eta bazegon trailer bat, marrazki animatuekin egindakoa, badaude ja albumeko argazki batzuk eta holako gauzak, orduan gaur goiza izan da gauza pila bat ikusteko goiza eta ai, hau badator eta hau bestea eta hau bestea. Emozionatuta datorren astean ordu hontan ni ja egongo naiz albumarekin zoratzen. Bueno, ba, badakite gure entzuleek, badatorrela BTS-en album berria, Arirang, urte luzez itxaroten egon ostean badatorrela, eta Eta entzutera animatzea entzuleak, ez? Gustatzen bazaizu ondo, ez bazaizu gustatzen ere arazorik ez, baina jo, nik uste merezi dula entzunalditxo bat emateak albumari. Bai. Interesantea izango dalako, seguru. Musika deskubritzea beti izaten da plan ona, ze aizu batzuetan entzuten ditugu behin eta berriz gustuko ditugun artistak, eta gero, ba, sorpresaz, harrapatzen gaitu beste norbaitek edo artista berri batek edo ezagutzen ez dugun batek, beraz, eta hau behintzat aseguratuta dago mimo handiz egindakoa dela, asko pentsatutakoa eta esfortzu handia jarritakoa. Gero emaitza gustatuko zaizu edo ez, baino prozesuak behintzat intentsitate handia izan duela eta asko daukala, bihotzetik eta arimatik, hori aseguratuta. Ba, eskerrik asko Aiora Mujika beste behin gurean, egoteagatik, asko interesatu zaigu txamanen, kontu hau, eta ondo joan daitezela hurrengo 6 egunak disko berriaren, zai zauden bitartean. Eskerrik asko. Eta gu entzule, bagoaz, ostirala da, bihar ez gara hemen egongo, baina astelehenean bai. Eneko astelehenean ikusiko zaitut. Bai, seguraski, bai, gainera puri-purian tokatzen zait. Ui, egia da. Zer ikusi duzu, Goiuri? Ba, asteburuan ikusiko dut. Agian Battle of Fates, agian hori gomendatu beharko dugu. Esan bezala entzule, gu hementxe izango gara astelehenean, 10:05, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea.